Gaur Tolosaldeko atariak 5 urte egiten ditu, eta pentsatu deuna izan da, irratsaioa beha kanpora atera, kasu honetan kalera etorri gea, Triangulo plazan gaude, eta 5 orduko irratsaio bat ingo dugu zuzenen. 5 orduko irratsaio hortan, asten zehar gurekin parte hartzen duten kolaboratzaile ezberdinak parte hartuko dute, behaien tarte izango dute, gure kazetarik bai, eta pixka bat osatuko duguna hori izango da. 5 orduko irratsaio bat 5 urte ospatzeko. Gaur 5 urte ginen lehenengoz, Tolosaldeko ataria martxan jarri zen egunura. Askoren ikastolak kilometroak festa ospatzen ari zen, ahorak kilometroak festa hura, eta gure lehenengo kalera teatzea izan zen. Orduan, egun horretan bertan 2 egunkari kaleratu genituen, irrati zuzeneko batekin ere abiatu ginen, eta hortxe, bote prontoan izan zen, lanketa gehiegirik gabe, eta garapena desentegoa izan da gaur egun, bestelako lanketa batzu egiten dira, barne antolaketa ere ezberdina da, eta urteak aurrera egin dutela ere, hobera esan dezakegu. Eguneko lan jarduna nolako izaten da? Oso desberdin egun batetik bestea, ezin da konparatu, ez? Azkenen kanpoko albisten zaioten gea, redakzioan batez, ekilibrista lan haundik egiten dituzte, denak kuadratu behar du, edo denakin ondo eman behar deu, eta ezberdina, politia, gertukoa, eta ondo esango nuke. Hemendik aurrerako erronkak, ez dakit zerbait daukazen burua? Gaur 5 urte betetzen ari gara, baina 5 urteko ospakizun hau urte guztian zehar ikusi ahal izango dute gure ikusentzule irakurleek. Ezer gutxi aurrera atzea daukeu, baina Tolosaldeko atariaren asmoa eta erronka beti izaten da hobetzea, eta horretan jarraituko dugu.